Aia, zein da zuk eskatu duzun ametsa? Nere ama pastelerio bat aukitzia. Aha. Ze, amari pastak egitea gustatzen zaio? Bai. Bai, denbora asko ematen du? Bai. Pastak egiten? Goxoak dira? Bai. Nolakoak? Nolakoak dira? Txokolatezkoak, txokolate beltz eta txurisa, mermelada, kakaua, eta jazta. Eta non ikasi zuen amak? Nere ama marrezetan. Aha. Mama narzeta. Eta zeintzuk dira goxoenak? Mermeladakuak. Bai? Marrui mermelada? Bai. Bai? Hoiek onenak. Handiak dira, txikiak? Txikiak olakoak. Eta zuk amaiketakorako izate dituzu egunero? Batzutan. Batzutan gaur? Ez. Ekarri dituzu? Ze pena. Bai. Altzen dituen banatu hemen, Bai. Auzokideek zer esate dute, Oso gozua darela. Bai, Fama dugate orduan. Bai? Bai. Denda jartzen badiogu amari, bere pastak oraindik famatuagoak egingo dira. Bergara osoan ezagunak. Bai. Hori nahi duzu? Bai. Asko saltzea, Bai. Oso no. Bikain. Hemen datoz aita labak, nire txanda da orain. Kaixo? Kaixo. Aia, ze moduz? Ondo. Ze kasualidadea, ni hemen, futbolera jolasten. Zergatik uste duzu nagoela ni hemen? Ez dakit. Ez dakizu? Zure ametsa aukeratua izan delako. Zer da, madre mia, zer da? Tori. Zure amarentzat aukeratu zenuen gainera? Bai. Gogoratzen duzu? Bai. Zer aukeratu zenuen? Denda bat eukitzia. Denda bat aukeratzea. Eta? Zer egiteko? Pastak. Pastak saltzeko, ezta? Bai. Zeo zer antolatu behar dugu. Ze zure ametsa errealitate egingo dugu. Pozik? Bai. Ciudades, Zure aitak pixka lagundu digu, Bai. Nos has ayudado un poco. Hombre, va. Hasta aquí. Espero nuen nire ametsa betetzea. Garrantzitsuena. Ametsa honen protagonista. Tenemos controlada a Sana, la ama de Aya. Sí. ¿Dónde está ahora? Está en casa. Está preparando... Preparando pastas. Sí, pasta, sí. Eta, zuk laguntzen diozu pasta horiek egiten? Aldi bat lagundu jaten. Eta, Zaiak. nola joan zan? Zaiak. Bai? Bai. Ez zara repostera ona? Ez. Gehiago praktikatu behar duzu orduan. Bai. ¿Cómo fue vuestra llegada a Vergara? De aquí, me cambié la vida total. ¿Y para Sana? Para mejor. ¿Cambió mucho la vida también para Sana? Sí. Encima Vergara, no me cambias del pueblo. Me dice siempre. Aquí conozco gente, con el colegio, y los niños, la familia. Eta, Aia, zu eta zure nebarrebak, gustora zaudete? Bai. Bai? Ondo. Lagun asko egin dituzu, Bai, asko. Eskolan ikusten zaizu? Bai. Bai? Abas, Dime. ahora nos la vamos a tener que quedar un poco, porque hay que cumplir un sueño. Vale. Bai? ¿Queréis ir con ellos? Ametsa bete behar dugu. Bai. Bai? Nire ama oso pozik jarriko da. Aia, argi gelditu zaigu, amaren pastak direla, munduko berenak. Bai. Pasta horiek saltzeko denda bat nahi duzu. Bai. Eta denda bat izateko lokala behar dugu. Lokal bat Bergaran. Hori ez da gauza erraza izango. Ara, hori ez da Bergarako azoka? Bai. Bertan postuak daude? Begiratzera joan gaitezke? Bale. Bai? Bai. Guazen. Gure herrietako azokak ere izaten dira, bertako produktuak saltzeko leku egokiak. Azoka ezagutzen duzu? Bai. Bai? Etorri izan zara inoiz? Bai, lagunekin. Ikastolatik? Bai. Erosketak egitera? Bai. Eta normalean jendez gainezka egoten da hau. Bai, asko. Bai. Oraingoz denda batez, baina udalarekin hitz egin dugu eta postu bat izango du Sanak Bergarako azokan. Eta gure asmoa da luzaroan irautea. Horrelako postu bat, kartel batekin, Bai. baina barazkiak beharrean, Pastak. pastak. Bai. Imaginatu, honelako mahai bat. Oso izango zara zure ama. Bale. Eta ni eroslea. Bale. Txokolatezko pasta batzuk nahi ditut. Emaizkiazun 5. Bale. Eta mermeladazko beste 5. Bale. Bai? Bai. Orduan, imaginatzeu zu ama horrela, ez? Bai. Bai? Baira bakita. Honelako batean jarriko dugu amaren denda. Aiak ere irudikatzen du hemen amaren postua. Lekua badugu, orain pastak behar ditugu bertan saltzeko.
Aia, normalean zure amak nola saltzen ditu pastak? Enkarguz. Karguz, telefonoz deitzen diote? Bai, Baguk ere enkargu potolo bat egin behar diogu. bai, Mai horrek ezin du txik egon. bai, Egon behar da pastaz bete-beterik dana. bai, bai. Baina, klaro, nik deitzen baldin badiot, zerbait igarri ezake. Eta, zergatik ez diogu laguntza eskatzen ikastolako guraso bati. Baki zeinei. Ba, primeran. Kristina, pasta enkargu egin behar diogu aiaren amari. Eta zu guraso elkartekoa zarenez, bada espada, eta susmorik esartzeko egiozuzuk, bai? Bai, bale, nik diarrengo jat. Sana, bai, Atxaldeon, te quería encargar unas pastas. Espera, Zenba bandeja? Ez dakit, 3, 4, Bost. bosto beto. Sana, serían 5 bandejas. Kristinak eskaera egin dio Sanari. Eskaera handi xamarra. Jarri diogu lan pixka bat Sanari. Bueno, oraingoz dena ondo doa. Bueno, ba, enkargua indou. Primeran. Ikustia alaba batek, bere aman ametsa nahi da bela egi bihurtzia, oso politxa eta unkigarri izan da. Dendak aurrera egingo du, eta amak pastak salduko ditu. Eskerrik asko. Bai, zorragatik. Hemen ditugu amalabak elkarrekin pastak egiten. Sanak abisatu dio Kristinari pastak prest daudela eta bagoaz jasotzera. Baditugu pastak eta bagoaz postura. Ea han ere dena ondo doan. Itxura ederra daukate pasta hauek. 5 bandeja. Bai. Asko dira, salduko dira danak? Bai, Bai? bai. Bueno, pastak baitugu eta leku aproposa ere badaukagu. Azkenean postua azoka erdi-erdian dago, Bai. denek ikusteko moduan. Bai, Hau apaindu egin beharko genuke. bai, Azkenean pastak begitatik sartzen dira. bai, Eta, ez dakit, zu kolorea nahi zenuen, bai, kolore granatea. bai. Jarri beharko diogu, ez? Landa. Hola, buenas tardes. Bizita sorpresa daukagu. Aia kondo ezagutzen ditu. Aia, hauek nostun dira. Hone bizatian ere ama lagunak, eta honek dia bera numiak. Ilustra eta Arrin. Zure lagunak. Bai, Estamos montando un puesto aquí en la Soca de Vergara y ahora lo que queremos es decorar un poco el puesto, no sé, ponerlo más bonito, porque así lo vemos un poco triste. Sí. ¿Nos ayudáis? Sí, con mucho gusto. He venido desde Bilbao para estar con mi amiga en su día y estoy contenta, la verdad. Bai, Randa, Aia eta laguntzaileak lan bikaina egiten ari dira. Itxura polita hartzen ari da Sanaren postua. Ia dena prestako. Azken gauza bat baino ez zaigu falta. Sanaren pastak. Orain bai, postua prestako. postua oso politxa geratu da. Izugarria da ametsak egia bilakatzeko mundu guztiak jartzen duen borondatea eta gogoa. Laguntzarik gabe ezingo genituzke errealitateekin. Azokako postuak martxan daude eta Sanarena ere bai. Hori da ekipo, zuek pasatzen den guztiari Sanaren pastak eskaini. Postua prest eta jakina, pastei laguntzeko terik ere ez da faltako. Jendeak Sanaren pastak dastatzeko aukera du. Eta Sana, non dago Sana? Aiaren aitari esan diogu postua prest dagoela eta gerturatzeko. Ara, badator senarrarekin. Kaixo, probatu nahi, ¿queréis una pasta? Postu berri bat daukagu azokan. Pasad. Ama harrituta geratu da bere pastak ikusita. Aia kamari eskatu dio begiak isteko eta eskuetatik helduta dakar. Bueno, bale zuzun. Ongi etorri zure pasta dendara. Salam aleikum. Alaikum salam. Hau da zure pasta denda. Aiak denda bat nahi du, zuk zure pastak saltzeko. Le pedimos un sueño para ti. Y ella, la primera persona que le vino a la cabeza, fuiste tú. Te quiere mucho. Ya.
tengo una hija maravillosa. Oso pozik nago nire ametsa betetzea gaitik. Hor daude denak, aia, ama, familia eta lagunak. Neu ere unkitu naiz aiaren ametsarekin. Me ha gustado mucho formar parte de esta sorpresa y estoy contenta, la verdad. La sorpresa muy bonita. Es que el caso mi hija Aya. Azte arrakasta izan duten Sanaren pasta goxoek. Orain ezagunagoak dira Bergara osoan. Aiaren amets ederrari bukaera ederra zegokion, bai horixe.